Gida honetan, zure ni.eu helbidea Android mugikor edo tableten post aplikazio lehen etxean nola konfiguratu behar duzun azalduko dizugu. Kontuan izan, dagoeneko zure ni.eu posta helbidea Gmailen gehitu baduzu, ez dela beharrezkoa Androiden ere gehitzea, mezuak dagoeneko Gmail aplikazioan jasoko dituzu eta. Androiden zure ni.eu helbidea gehitzea behar baduzu, bideo honetan azalduko dizkizugu urratsak. Adibidea, abildua ni.eu posta kontua erabiliko dugu adibide gisa. Zuk, horren ordez, zure benetako posta helbidea erabili behar duzu. Gida honek doako, premium eta erraldoi zerbitzuetarako balio du. Bat, kontua gehitu. Zure Android mugikorraren ezarpenak atalera sartu eta bertan kontuak aukeratu. Pauso hauek jarraitu. Gehitu kontua aukera sakatu. Agertuko zaizkizun aukeren artean, pertsonala, IMAP, aukera hautatu. 2. Posta kontuaren datuak sartu. Zure posta kontuaren helbidea idatzi, kasu honetan, adibidea, abildua, ni.eu eta horrengo pausuan zure pasahitza idatzi. 3. Konexio datuak konfirmatu. Sarrerako zerbitzariaren ezarpenak deituriko pantaila agertuko zaizu. Ziurtatu zerbitzaria eremuan mail.ni.eu jarrita dagoela. Jarrita dagoenean urrengoa sakatu. Irteerako zerbitzariaren ezarpenak izeneko pantaila agertuko zaizu orain. Berriz ere, ziurtatu SMTP zerbitzaria eremuan mail.ni.eu jarrita dagoela. Jarrita dagoenean urrengoa sakatu. 4. Konfigurazioa osatu. Kontuaren aukerak pantailan, ezer aldatu gabe, urrengoa botoia sakatu dezakezu. Konfigurazioarekin amaitzeko, zure izena eremuan, zure mezuen hartzaileek irakurriko duten izena zehatz dezakezu. Hemendik aurrera Gmail aplikaziotik jaso eta bidali ahalko dituzu mezuak zure abildua ni.eu email kontutik.